Patxikop erakundea itzarri aholkularitzaren zerbitzurik berritzaileena esartzen ari da, Bestim alegia. Proiektu honen bultzatzaile nagusia bertan lanean aritzen den zuzendaritza taldea izan delarik. Itzarriren metodologia berritzaile honekin, konfiantza, koordinazioa, komunikazioa, konpromisoa eta osagarritasuna bezalako kontzeptu garrantzitsuak landu dituzte parte hartzaileek. Todos los que hemos hecho esto, una vez de hecho, somos un poco diferentes, digamos. Por lo menos nos vemos hacia adentro de una manera un poquito más crítica con nosotros mismos y más comprensiva también con los demás, que para eso es muy interesante después por el trabajo en equipo, porque hace que la persona se vea interiormente de una forma más sincera, digamos, y sea capaz de expresar eso hacia los demás del equipo, y también, en vez de ver solamente los defectos de los otros del equipo, también ver sus capacidades, y en vez de chincharle, digamos, en los defectos, pues procurar potenciar su capacidad y limar de alguna forma los conflictos que pueda haber o se puedan suscitar dentro del equipo, porque uno es así y otro de otra manera. Orain arte, Bestim sistemaren lehenbiziko fasea landu dute. Eneagrama teknikaren hurbilketa historikoa, izaera ezberdinak ezagutzeko testak bete, bertan diren pertsonen izaerak identifikatu eta bere taldekideekin izaera hauen alde onak zein txarrak partekatu. Era honetan, Bestim sistemaren lehen fasea bukatu dute. 2011 urteko urtarrietik aurrera, pilotu faseari ekingo diogu. Parte hartzaileen izaeren gaitasun eta gabeziak behin finkatuta, beraien artean kudeatu eta garatu beharreko lan funtzioen edo ekintzei egokituko saielarik. Bukatzeko, 2011ko apirila eta maiatza artean, Bestim sistema berritzailearen behin betiko ezarpena burutuko dela aurreikusten da. Itzarri Konsultin aholkularitza erakundeak, Patxikop erakundeak azaldutako konfiantza eskertzen du, eta ondorengo urteetan Bestim sistemaren ezarpena egitetik behar beste onura izatea espero du.